Kaixo, Teknopolisen bat egingo dugu aurten ere EITB-ren maratoi solidarioarekin. Bizi bedi, bizi pozalelopean sartze osasuntsua da aurtengo gaia eta gaurko saioan bizi luze eta osasuntsua izateko zientziak ematen dituen gakoak ezagutuko ditugu. Adibidez, 100 urtetik gora bizi diren pertsonek ezaugarri biologiko bereziak dituzte, biologia zarago zer eragin dute ingurumeneko faktorek eta bizimoduak gure gorputzak iraungitze data du. Galdera horien erantzunak izan daitezke ondo bizitako bizialdi luze baten gakoa. Has gaitezen! Dozena urte pasatxo darama Bio-Gipuzkoa Osasun Ikerketa Institutuak sartzea eta sartzeari lotutako gaixotasunak ikertzen. Estrategia horretan adintzaren biologia ezagutu nahi dute eta bizi kalitatean eragina duten faktoreak ere aztertzen dituzte. Ainhoa Alberro Garitano neurozientzia arloko ikertzailea da. Biologia molekularra eta biomedikuntzan doktorea, zahartzearen biomarkatzaileak eta immunitate sistemaren narriadura ikertu ditu, besteak beste. Gaur, urteen joanak gure gorputzean dituen ondorioei buruz galdetuko diogu. Kaixo, Ainhoa. Kaixo, eguna. Oraintxe bertan hemen eserita gaudela, zahartze prozesuak ari dira gertatzen gure barruan, ez da? Bai, esango genuke baietz, zahartze prozesua era jarraian ematen da. Orokorrean motel, baina denbora guztian. Izan ere beti esaten da, ez da? Jaiotzen garen momentutik, bertatik, hasten gara zahartzen. Ez dakit, zenbateraino den egia hori. Bai, nik agian esango nuke egia dela ikuspuntu kronologiko batetik. Baina biologikoki nik igual esango nuke lehen fase batetan lehenengo garatu egiten garela, heldu egiten garela eta gero hasten garela zahartzen. Zahartzen, ez da zu biologia aipatu duzu oraintxe. Zahartzea ez da prozesu biologiko bakar bat, ez da? Hainbat prozesu daude tartan eta denek bat egiten dute. Bai. Zuk esaten duzun bezala asko dira eta esan dezagun ere oso heterogeneoa dela. Enfokatu edo zentratzen bagea zelula mailan esan dezakegu hainbat gauza gertatzen direla, baina agian aipatuko nuke telomeroak laburtu egiten direla. Zer da telomeroak laburtzea? Azken finean gure DNA edo gure kode genetiko hori babesten duten lokarrien bukaerak dira. Eta lokarrien bukaera horiek desgastatu egiten dira, eta hori deskribatuta dago. Badakigu ere, zelulen arnasketa ez dela modu efizientean egiten. Baita ere seneszentzia garatzen dela, ez? Seneszentzia hitz hori erabiltzen dugu, azkenean zelula zaharra dela esateko edo definitzeko zahartasun hori. Eta seneszentzia esateko zaila den hitz hori garrantzitsua da bereziki immunitate sisteman. Bai. Adibidez, immunitate sisteman guk gainera luzatu egiten da oraindik, esaten diogu immunoseneszentzia. Baina definizioa edo hitza berdina da, baina zelula mota bakoitzari desberdinera egiten dio. Orduan, alde batetik adibidez, saiatu gintezke desberdintzen eta esaten nola sartzen da gure garuna, nola sartzen dira gure muskuluak eta desberdin egiten dute. Baina azken finean ere, batak besteari eragiten dio, komunikazio hori ere badago, orduan saiatu behar gea zahartze prozesua osotasunean ulertzen. Baina gu guztiongan gertatzen diren prozesu horiek, era desberdinan gertatzen dira, gorputz bakoitzan, ez da? Alegia, pertsona batzuk gehiago bizi dira, luzaroago bizi dira, prozesu berdinak izanagatik. Bai, azkenean esan dugu, hainbat faktore dira, eta denak ematen dira, orokorrean denak ematen dira, baina abiadura desberdinan, eta pertsona baten edo beste baten, era desberdinan eragiten dute. Eta zergatik da desberdina, ez? Esan dezakegu gure kode genetikoak badaukala eragina, baina baita ere gure bizimoduak edo gure inguruak. Gizakiak 100 urte betetzea salbuespena da. Populazioaren 1%ek baino gutxiago gainditzen du langa hori. Eta horregatik, pertsona horiek ikergai aparta dira, zahartze prozesuak ulertzeko. Se considera que la vida máxima que una persona puede... Pertsona bat
115 eta 120 urte artean bizi daiteke gehienez. La vida media suele estar rondar entre los 80 los Batez besteko bizitza itxaropena, 80 eta 85 artekoa izaten da. Hortaz, 100 urtera iristeak esan nahi du, batez bestekoa baino 120 gehiago bizi izan dela. Hori salbuespena da. Hortaz, azken 15 edo 20 urteetan ikertu da, zergatik edo zer ezaugarri dituzten. ¿Por qué o qué características tienen? Bizitza luze horien oinarri biologikoak ezagutzea du helburu Biogipuzkoa Osasun Ikerketako Institutuaren proiektu batek. Alegia, gizakiak kotxeekin alderatuz, ea ale batzuk fabrikatik irteten diren luzaroago irauteko ezaugarri jakin batzuekin. Hasteko, 100 urtetik gorakoen historia klinikoak aztertu dituzte, eta ikusi dute oro har osasuntsuagoak direla. Minbizi gutxiago izan dute, bereziki minbizi erasokorrak eta metastasirik apenas. Neuroendekapenezko gaixotasunik ia ez dute izan, eta koronavirusak adibidez gutxiago eragintzien. Y luego hicimos otra aproximación, que era Eta gero, beste hurbilketa bat erabili genuen 100 urtetik gorakoen biologia ulertzeko. Izan ere, zenbait lanen arabera, pertsona horiek biologia edo ezaugarri molekular bereziak dituztelako iristen dira 100 urtera. Zahartzearen kontrako biologia bat daukatelako. Una biología anti-envejecimiento. Biologia bereizle horren bila odolari erreparatzen zaio normalean, baina Biogipuzkoako ikertzaileek garunera jo zuten. Hain zuzen, hipokanpoko laginak aztertu dituzte. Gazteen, zaharren eta oso zaharren burmuinetan 50.000 gene ezberdinen adierazpena aztertu dute. La acumulación de metales Metal astunen metaketa organismoaren zahartzearekin lotuta dago. Eta guk ikusi genuena izan zen homeostasi prozesua, edo metal astunen pilaketaren aurkako babesa areagotuta dagoela. De los metales pesados está aumentado. Alegia, garunean metatzen diren metal astunak garbitzen dituzten geneek hobeto egiten dute lan 100 urtetik gorako pertsonetan. Eta hori ikusi egiten da. Metalotioneina izeneko proteina da gene garbitzaile horien adierazpenaren emaitza, eta kantitate handiagoan aurkitu dute 100 urtetik gorako pertsonen laginetan. Zelula kultiboetan frogatu dute mekanismori, eta animaliekin lan egitea izango da hurrengo pausoa, ikusteko proteina horren gain adierazpenak zahartze osasuntsuan laguntzen duen. Epe luzera, ideia litzateke gizakietan babes hori sustatuko lukeen bide farmakologikoren bat garatzea. Son ideas futuras que podrían llegar a ser... Egunen batean zahartzea atzeratuko luketen etorkizunerako ideiak dira. Retrasar el envejecimiento. Por ahora, lo que hemos... Momentuz, etorkizunerako interesgarria izan daitekeen ezagutza sortu dugu, eta ikertzen jarraituko dugu. Para el futuro y que nosotros pues vamos a seguir investigando. Lola Uribarrenak ez ditu 100 urte oraindik. Biobizkaia Osasun Ikerketa Institutuaren proiektu batean ari da parte hartzen. Biosilber du izena ekimenak, eta asmoa da adinean aurrera doazen pertsonei buruzko informazioa jasotzea. Egin nahi duguna da, 600 pertsonei, 65 gorako adina daukatenei, argazki bat egin, zer esan nahi du argazki hori. Galdera pilo bat egiten ari gara, kuestionarioak, galdera klinikoa, datu pilo bat. Gaur adibidez gorotz lagin bat ekarri du Lolak. Dietari buruzko galdetegi zabal bati erantzun beharko dio orain. Biosilber proiektuak adinekoen bizi kalitatean eragina izango luketen aldagaiei buruzko informazioa jasotzea du helburu. 65 urtetik gorako populazioaren irudia ahalik eta zehatzena lortzeko. Ehun urteko pertsonek berezko ezaugarri biologikoak badituzte, oraingoan zahartzaro osasuntsuan eragina duten aldagaiak identifikatu nahi dituzte.
Hala nola, dieta, ariketa fisikoa, bizi-ohiturak eta beste asko. Ebidentzia zientifikoa da bilatzen dutena. Gorozkien kasuan, Lolaren jan ohiturek mikrobiota osasuntsua sustatzen ote duten begiratzen da. Ointxe dela hilabete batzuk entzun dugu, mendizale batek, 86 urterekin, 8.000 metroko mendi bat igotzeko gai izan dela. Orduan, zer daukan pertsona horrek, baliabide horiek ematen diona, zer egin du bizitzan, eta nola heldu da bizikalitate horrekin. Eta horiek aztertzen ari gara, Helburua ez da noski, adineko pertsonak Everest igotzeko prestatzea. Zahartzaro osasuntsua duten pertsonengandik ikastea baizik. Aldagaiak hitzak berak esaten du, alda daitezke, eta hori da ideia. Argazkiak erakusten duenak lagunduko du populazio osoari zuzendutako interbentzio edo eskuhartzeak diseinatzen. Lolak badaki zer egin behar den. Que hay que vivir en todos los momentos. Momentu bakoitza bizi behar da. Beti ezin da, betebeharrak tarteko, baina bizitzako garai guztiak topera bizi behar dira. Vivir a tope. Batzuetan pentsatzen duzu, gerorako utziko dut, aldudanerako, eta ez da utzi behar. No, no hay que dejar nada. Ainhoa, azken datuek erakusten dute mundu aurreratuan kakotxa artean egiten dut hori, bizi itxaropenaren luzatzea mantxotzen ari dela. Eta zenbait kasutan atzera ere egiten ari dela. Zer ari da gertatzen? Bueno, nik lehenengo esan nahiko nuke oraindik ere aurrera egiten ari garela, bizi itxaropena luzatzen jarraitzen duela. Egia da, atzera pauso txiki bat egon zela COVID-19 pandemiaren ondoren, baina berriro bagaude esan dezagun tendentzia positiboan. Eta, bueno, nik hemen ere aipatu nahiko nuke bizi itxaropena dagoela alde batetik, baina baita ere bizi itxaropen osasuntsua. Gaurko gaia horixe da. Bai, eta batez ere horretan zentratu nahiko genukela. Eta bueno, zuk ere aipatzen zenuen, mundu aurreratu honetan, egia da aurrera egiten jarraitzeko eta baita ere bizi itxaropena mantendu ahal izateko, hau eman da aurrerapen teknologiko, medikoak, sozialak eman direlako, eta hauek mantendu ahal izateko inbertsio publikoa behar dugu, eta inbertsio publikorik gabe atzera egingo dugu. Zein proportziotan eragiten dute bizi itxaropen horretan eta azken urteetako bizi kalitatean jar dezagun, balantza edo oreka horretan biologiak eta bizimoduak? Zerk esango zenuke duela pixurik handiena? Egia da, nik uste denok daukagula, saiatzen gea hor portzentaiak jartzen, balantzaren ze portzentai daukagu alde bakoitzean. Nik esango nizuke ez daukagula kontu zehatza egiteko aukerarik. Batak besteari eragiten dio. Orduan, adibidez, esan dugu, bizimoduak eragina dauka. Biak dira garrantzitsuak, baina bizimoduak eragina balin badauka gure zerulen funtzionamenduan, ez gea kapazak esateko, honi 140 adiraziko diogu, honi 160, baina badakigu biak direla garrantzitsuak eta lotuta daudela. Eta bizi itxaropen horretan ere eragin handia dute, oso handia dute faktore sozialek, alegia gure kode genetikoak adina pixu, ez dakit zenbateraino duela postakodeak. Non jaiotzen garen, non bizi garen. Hala da, azkenean postakodearekin ikusten dugu non bizi garen, baina horrek ematen digu ere ideia bat zer daukagun eskura, edo ze zerbitzu medikoetara egin dezakegun, ze inguru berde edo urdin dauzkagun gure inguruan, ze elikagaietara daukagun aukera iristeko. Eta gure bizimoduak baldintzatuko duenez, zenbat biziko garen eta nola batez ere aholkuren bat eskatuko dizut. Tira, ez dakit aholku zehatzik emango nioken, baina komentatzen egon garenaren arira, azkenean nik uste dut bakoitza gure esku dagoena saiatu behar gehala moldatzen. Hobeto jaten, ariketa fisikoa egiten, atseden hartzen, estres maila jaisten, badakit errez esaten direla gauza hauek. Horiek izango ziren gure esku daudenak, ez? Eta gero, azpimarratuko nuke ere, naiz eta gure esku ez egon, lehen ere esan duguna inbertsio publikoa beharrezkoa da guztiz, gai guzti hauetan jarraitu behar dugu aurrera egiten, eta azken finean, zientziari gabe ez dago osasunik.
Iñaki gizarte langilea da. Eta bere eguneroko jardunean ohikoa den bezala, betion telelaguntza zerbitzuko erabiltzaile bati bisita egingo dio. Kaixo Iñaki, arratsaldeon, aspaldiko. Zer modu zaude? Ondo, berririk gabe. Inma bakarrik bizi da. Edozein arazoren aurrean lepotik zintzilik duen botoia sakatu dezake, eta bozgorailu honetatik teleoperadore batek erantzungo dio behar duen laguntza eskaintzeko. Bakarrik bizi garen pertsonontzat eta mugitzeko zailtasunak ditugunontzat ondo dago. Tartean behin deitzen digute nola gauden galdetzeko. Nik oraingoz ez dut erabiltzeko beharrik izan. 80.000 herritarrek erabiltzen duten telelaguntza zerbitzu honen aterkipean, proiektu pilotu bat jarri du martxan Eusko Jaurlaritzak Adinberri Fundazioarekin batera. Teknologia berriak integratu nahi dituzte, erabiltzaileek dituzten laguntza beharrei aurrea hartzeko. Helburua zehazki da etxean bizi diren pertsonak geroz eta autonomoago eta seguroago bizitzea. Etxean erorketak izan ditzaketen pertsonak edo bakardade egoeran egon daitezken pertsonak aurretiaz detektatzea da helburua. Eta horretarako teknologia berritzaile ezberdinak landu ditugu proiektu honetan. Esate baterako, adimen artifizialean, big data, analitika prediktiboan oinarritutako teknologia berritzaileak izan dira. Telelaguntza prediktiboa izeneko proiektuan zenbait helburu dituzte. Narriadura kognitiboaren hasierako faseetan egon daitezken pertsonak identifikatu nahi dituzte. Nahi gabeko bakardade egoeran egon daitezkenak aurretik detektatu eta erortzeko arriskua dutenei lagundu besteak beste. Proiektu pilotua Oarsoaldeko 200 etxebizitzatan izan dute martxan urte eta erdiz, eta horietan guztietan zenbait teknologia probatu dituzte. Erloju adimenduna da horietako bat. Eta erloju horrek erorketak detektatu ditu. Dauka sistema bat, non mugimendu azkar bat egiten baldin badiogu erlojuari, bera bakarrik alarma bat egingo luke telelaguntza zerbitzura. Eta erlojuaren bitartez, kapazak izango ginake telelaguntza zerbitzuarekin hitz egiteko. Kaixo, enago ondo, ez dakit zer gertatzen zaidan. Zorabiatzen ari naiz. Ez daukat egonkortasunik. Eta beste gauz garrantzitsu bat erlojua dokena, da GPS-a daukala bere barruan, eta badakigula zehatz-mehatz ze lekutan dagoen pertsona hori. Hau da, erlojuarekin egiten duguna da, etxetikan atera, telelaguntza zerbitzua, eta Euskadi osoan zehar aldegu erabili. Etxe bizitzan zehar barreiatuta, hainbat sentsore ere jarri dituzte. Jarri ditugu sentsore batzuk, hau sarrerako batean detektatzen ditunak, etxeko irteerak eta sarrerak. Beste bat jarri dute hemen oskailuko detektoria, irekitzen danean detektatzen duna, eta sukaldeko detektoria. Komunaren alboan eta dutxan ere jarri dituzte sentsoreak, baita logelan ere. Sentsoreek ematen dituzten datuen bitartez, erabiltzailearen errutinak erregistratu ditzakete, eta helburua da sistemak alerta bat sortzea, errutina hori hausten bada. Bakardaren kasuan frigorifikoa irekitzen baldin badute maiz, edota dutxan sartzen ez badira, jakin genezake momentu txarrean dagola erabiltzaile hori, edo narridura konektiboan ere erabiltzailea goizeko 5etan kalera irtetzen baldin bada, segurazki alarma bat joko luke esanez pertsona hori etxetik joan indala. Ahots bidezko teknologiak ere erabiltzen dituzte, adibidez, narriadura kognitiboa duten pertsonak identifikatzeko. Minutu batean, bururatzen zaiztizun animalia guztien izenak esan behar dizkidazu. Grabatzen hasiko naiz. Txakurra, katua, zaldia, txubea, eulia, geltxoa. Erabiltzaileak daukan hitz egiteko modua,
esaerak egiteko modua, doinua, volumena, gauz guzti horiek biltzen dira eta adimen artifizialak esan dezake narridura kognitibo bat dagoen edo ez, ze motatako narridura kognitiboa daukan erabiltzaile horrek. Tabletean egiten dituzten beste ariketa hauen bidez, gaitasun kognitiboak entrenatzen dituzte pertsona helduek. Narriadura kognitiboaren lehen zantzuak dituzten pertsonei eskaintzen dizkiete, baita bakarrik bizi direnei ere. Algoritmo baten bidez, sistemak erabiltzailearen maila identifikatzen du, eta berarentzat egokiak diren ariketak proposatzen dizkio. Teknologia hauek proba fasean daude oraindik, datuak biltzen ari dira, eredu prediktiboak garatzen jarraitzeko, eta lanean dihardute teknologia guztiak plataforma bateratu batean integratzeko. Eta orduan, orain daukagun erronka plataforma horretan jasotako datu horiek nolabait betion sistema plataformarekin interoperatzea izango litzateke, hori da helburuetako bat, eta ondorioz teleasistentzia edo betioneko zerbitzu publiko horri pixkanaka funtzionalidade berri hauek txertatzen jutea. Teknologia berriak erabili bituzte pertsona helduen autonomia areagotzeko eta izan ditzaketen beharrei aurrea hartzeko, ahalik eta laguntza pertsonalizatuena eskainiz. Helduaroan ez da neurona berririk sortzen? Mitoa. Duela gutxira arte uste genuen adin batetik aurrera burmuinak utzi egiten ziola neurona berriak sortzeari. Baina ebidentzia zientifikoak iritziz aldarazi digu. Neurona berriak sortzeko prozesuari neurogenesi deritzo, eta burmuineko zelula ametan gertatzen da. Egia da, ez dugula prozesu hori guztiz ezagutzen, oso konplexua baita. Baina ugaztunetan egindako ikerketek frogatu dute neurogenesia helduaroan ere gertatzen dela. Hain justu garunaren bi eremutan, usaimen erraboilean eta hipokampoaren hortz biran. Egia da, helduaroko neurogenesia askoz ere urriagoa dela enbrioiaren garapenean gertatzen den neurona sorkuntza masiboa baino, baina ikerketa berrienek diote garunak bizitza osoan mantentzen duela bere plastikotasuna, eta horrek besteak beste azalduko luke gizakiak egokitzeko duen gaitasun handia. Ainhoa, sartzea ez da gaixotasun bat, ala bai? Ez da gaixotasuna, prozesu fisiologiko bat da. Baina egia da, hainbat gaixotasun edukitzeko aukera biderkatu egiten dela adinean aurrera goazen heinean. Sartzaroaren mekanismoak ulertuta gaixotasun, edo zenbait gaixotasun sendatzeko gakoak lortu daitezke? Bai, azkenean, egia da bide horretan gaudela, ez dakit gaixotasunak sendatzera iritsiko garen, baina gure ideia izango zen gaixotasunak zergatik garatzen diren ulertzea, eta gutxienez, horiek garatzea ekidin, moteldu edo atzeratu. Hori izango zen lehenengo lortu beharko genuke. Adibidez, zer gaixotasun dira, bereziki lotura dutenak mekanismo edo funtzionamendu aldetik sartzaroarekin? Nik uste denoi egingo zaizkigula ere familiarrak ez, baina gaixotasun neurodegeneratiboak asko handitzen dira edo probabilitatea handitu egiten da adinean aurrera goazen heinean, Alzheimerra, Parkinsona, gero bestalde minbiziak, minbizi mota desberdinen intzidentzia asko altuagoa da adinean aurrera ginela. Eta oro har egiten den ikerketa guztiaren helburua zein litzateke? Luzaroago bizitzea ala hobeto bizitzea? Gure ikuspuntutik hobeto bizitzea. Nik uste ia denak egongo garela ados nahiko genukena guk aurretik dauzkagun urteretarako ondo bizitzea izango litzatekeela. Orduan gure ikuspuntutik lehenengo bizi gaitezen ondo eta gero ea luzatzerik badaukagun. Jendea behar bada, galdezka ari da dagoeneko, hemen atzean jarri ditugun irudi hauek zer diren, ez da? Politak direlako jarri ditugu, eta zer dira? Hoiek mikroglia izateko bidean daude. Bidean. Bidean, eta horiek?
Hoiek ere, baina beste fase batetan daude, eta teknika desberdinekin ikustarazi egiten ditugu. Baina badute zure ikerketakaiarekin zer ikusia, ezta? Zuk odol-tanta batean markatzaileen bila aritu zara, zahartzaroari buruz zer esaten duten ezagutzeko, ezta? Adibidez, jakin daiteke odol-tanta bati begiratuta zenbat biziko garen? Bueno, ideia polita litzateke, baina ez dut uste berdina odol-tanta batetan zehazki jakingo dugunik zenbat biziko garen. Ideia bat eman aldigu, jakin dezakegun nola dauden gure odoleko zelulak, zein den antura maila, zelulen zahartzea eman ote den edo ez, baina azken finean, komentatu dugun moduan, inguruak eta gure bizimoduak baita ere influentzia handia daukanez, ezingo dugu erantzun bat eman. Ez dago dena determinatuta. Ez dago idatzita, odol-tanta batean, ezta? Jakeatu daiteke biologikoki gure gorputza hilezkorra izan dadin? Edo prozesu horiek eteteko, nolabait? Zartzen garen, edo zergatik zartzen garen prozesu biologiko horiek ulertzen baditugu, agian garatu genitzake tratamenduak bizitza luzatu ahal izateko. Ez dut uste hilezkorrak izateko moduan. Eta gainera ere tratamenduen albo ondorioak oraingoz guztiz ez ezagunak dira. Bukatzeko, badu gure gorputzak iraungitze datarik? Nik esango nuke ez daukagula iraungitze data finkorik, baina badagoela amaiera puntu orokor bat esan dezagun. Justu aurrekoan lankideekin ere hitz egiten komentatzen genuen, zeintzuk dira historian luzaroen bizi izan diren pertsonak edo gutxienez erregistratuta daudenak. Eta dozena bat bakarrik pasa dira 117 urtetatik eta bakar batek gainditu ditu 120ak. Orduan, ez dut uste hori baina askoz luzeago bizi ahalko garenik. Oso ondo ba, eskerrik asko Ainhoa. Oso interesgarria gaia. Eskerrik asko. Aurtengo maratoi solidarioa abiatu du gaurko Teknopolisek. Zahartzaro osasuntsu bat izateko aholkuak eman dizkizuegu gaur. Eta aste guztian zehar, helburu horrekin bat egingo dute EITB taldeko irrati naiz telebistako saio guztiek. Maratoi solidarioak abenduaren 18an izango du egun handia, ikerketara bideratuko den diru bilketa erraldoiarekin, baina ekimenaren helburua da baita ere, nork bere burua zaindu beharraz gizartea kontzientziatzea. Ondo bizitako bizialdi luze bat nahi baduzue, zatozte maratoira. Inoiz ez gara gaur baino gazteago izango. Datorren astera arte, agur!